Eta lan munduari begira jarriko gara, sarreran aipatzen genuen bezala maiatzaren lehen igande honetan izango dugu, eta gaur apirilaren 28 lan osasunaren nazioarteko eguna. Maria Solaetxe naiz, telemarketing sektorean egiten dut lan. Gure soldata 8 ingurukoa izaten da, lanaldi partzialetan egiten dugu lan. Guk egiten dugu lan astelehenetik larunbatera, nire kasuan larunbatetara, askotan igandetan ere egiten dute lan, ez dugu subrogaziorik. Enpresa bezeroak lan harremana eten nahi duenean, kalera joaten gara. Nik esango nuke prekarietatea baldintzatzen zaituela zure bizimodua. Epe laburrean, eguneroko bizitzan, supermerkatura joatea, bastakit tragu bat da. Gauza batzuk, naiz da beharrezkoak izan, erosterakoan zailtasunak izaten dituzu. Makarroiak ezin dituzu egunero jan. Barazkia jan, arraina, haragia, hori oso zaila da. Niretzat amaren babesa ezinbestekoa da. Diru aldetik, sentimendu aldetik, eta epe luzean proiekturik ezin duzulako izan. Bizi proiektu bat ezin duzulako garatu. Alokairu sozial bat daukat, erabakitzen dudan auzoan bizitzea, hori ez da posible, eta ez da posible, nik ezin dudalako alokairu libre bat edo aske bat ordaindu. Bizimudu soziala ere asko baldintzatzen du. Adibidez, maiatzaren lehenera joateko, larunbata eta igandea libre nituen eta etxean gelditu nintzen. Txartela ordaintzeko, pote batzuk hartzeko eta lagunekin egoteko, batzutan etxean gelditu behar zara aurretik edo gero dena hori egiteko. Sektore feminizatuak ez dira prekarioak kasualitatez. Gizonak etortzen direnean gure sektorera, nik afiliatuekin hitz egiten dudanean beti femeninos egiten dut, las teleoperadoras edo las trabajadoras, eta gizonei esaten diet beraien zoritxarrerako emakumeen sektore batera heldu direla. Emakumeak lanpostuetara beranduago heldu garela, orokorrean, eta hartu gaituzte gure bikoteen edo bikote gizonen osagarri bat bezala. Bi lan ditugu, bata kontratuarekin, badaude emakumeak kontraturik ez dutenak, eta bestetik, gero, lan etxera joan behar duzu, eta etxe guzti antolatu. Eta nik uste, orokorrean sindikatuetatik ez dela hau bermatu, edo ez dela egon zentruan. Sindikatuan biltzen ziren, ez dakit ze ordutaraino, baina gizonak normalean, baina norbait beti etxean beste lan bat egiten zegoelako. Sindikatuak eman didana da, batetik, ihesbide antzeko bat, kontziente izan da nire prekarietateaz, beste sektorekin hitz egin dezaket, beste emakumeokin, konpartitzeko esparru bat eman dit, eta bestetik tresnak horren aurka egiteko, borroka egiteko, eta gustatzen zait sindikatuan egiten dudan lana asko. Langabezia, gora aipatzen genuen prekaritatea ere, gero eta zabalduagoa eta prekaritatea gaixotu eta hil egiten duela diote sindikatuek gaurko egunez hain zuzen zabaltzen ari diren mezua.